23 hilabete hitzarmenik gabe, egin genituen 7 bilera, eta, hauek esan zuten ez zutela nahi gure hitzarmenaz hitz egin, eta berauek beraiena zutela. Artiatzek oso diru asko atera du Orozkotik, eta esan dezakegu urtez urte agian bikoiztu duela bere ganantziak. Horregatik, guk uste genuen geure denbora zela pizkat hori poder akizitibo hori igotzeko pizkat, ezta? Asko galdu dulako eta esan genezake hori zirela gure errebindikazio nagusienak. IPCa igotzea, agian 2 egun urtero kentzea, ze hau badabil oso ondo, eta berak esaten zuten ezetz, malgutasun gehiago behar zutela, igo nahi ziguten 6 egun gehiago. Dela hilabete bat, gutxi gora bera, hasi ginen konzentrazioekin hemen. Ez genuen parorik egin nahi genuen hori. Hauei esatea, geu negoziazioa aurrera eraman nahi genuela, baina ezin genuela altxatu ginenetik berberarekin zeri, ezta? Orduan, horrelako gauzekin saiatu ginen presio pizka bat eginen. Eta, ikusten dugu ez dutela pausureik eman nahi, kontraz egin dituzte bilera batzuk hor aurrean jendeari intimidatzeko pizka bat. Ikusten dugulako, berauek ez dutela atxera joan nahi. Orduan, geuk egin dugu pauso bat aurrera, presio gehiago egin. Orain arte, eskatuta ditugu 30 arte. Urriaren 30 arte. Eta gero, badakigu agian abenduan ere beste egun batzuk egongo garela, eta a ber. Hemen tradizionalki galleteras deitzen zirenak oso borrokatsuak izan dira, oso borrokalariak, eta espero dut haiek bezala guk indar gori eukitzea eta aurrera eramatea gauza guzti hauek.